Nom, direcció, telèfon, e-mail, foto en la cara de ser superguai, premis guanyats, curros passats, cotxe, carnet, habilitats, incorporació immediata, disponibilitat, jornada completa, deixar de banda, poble i amics, paga la pena, el sacrifici comença per mi, experiència, birres i birres, sempre fent barres, el Dalai Lama aguantant macarres, a homes que aspiren a ser mobles. Pozoia, nostalgikoaren galbidea, Lander Arretxea. Bartman, atzo minez beti bezperan biziren gizasemea, Jon Olanoren eskutik. Jamorantea, Urdaiazpikoaren maitalea, Idoia Torregarai. Bakarkarka, txiste batek zuri bakarrik egiten dizunean grazia, Jaione Dragdromer. Recycling baino berter gara, kontzeptu gisa abildua enaz Jose Barandiren eskutik. Albonurak, ekintza batekin lortzen diren, baina helburu ez dituen onura multzoa. Ainhoa Latatu. La cara del que sap que això no avança. Quants volen convertir-se en un heroi trobant feina? Quants tenen ja la soga al coll, les ganes de morir-se o matar, equilibrismes? Twitterren hitz okei eta kontzeptu gisa traolak erabiliz sortu dituzten hitz berriak dira, entzun berri dituzuenak. Izan ere, euskarak baditu muga linguistiko batzuk, akaso erabilerari lotuta egon daitezkenak. Teknizismoak behar ditugu, zenbaitetan beste hizkuntza batzuetan existitzen diren hitzak falta motatzen ditugu gure hizkuntzan, eta horregatik jotzen dugu erderara. Egoera horren aurrean, asmatzea zilegi da, ezta? Hori da, hitzokei joeraren grazia sormena eta askotan umora erabilita hitz berriak asmatzea. Guk sormen ariketa horretan erreferente diren bi pertsona irudimentsu gonbidatu ditugu. Batetik Antxon Telleria, euskaltzain didako jaun txit gorena, arratsaldeon. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Eta Anela Baka, txakur gorria sormen taldeko ordezkaria, horrezkari aguaugarria. Arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon bai. Ondo errate? Doktore. Bueno, Antxon, zuk itxialdirako propio asmatu dituzun hitzak bildu dituzu azken 40 egun hauetan. Denak ezin ditugu jaso, eta zuk top laua egin diguzu, 3 gehiagitxo zirelako. 3 mugatze dugu, 3 aukeratzea gehiagitxo eskatzen zirelako. Hori da. Perfume gehiagi pote oso txikirako. Leku gehiago behartzen. Bueno, nahi duzunean, Bale, oso ondo. Jake aspertutan emilen, eskatu nion, normalean, bakarkarka aipatu duzuen ni normalen ere hori egiten dut. Neronek nire buruari erronka bota eta nik erantzun, ez da? Konfinamendua aprobetxatu duz eta Instagram bidez jendeari eskatu nion, eskatu hitzak, eskatu edo planteatu zuek egoerak edo dena delako hausnarketak eta nik hoiei izena jarriko dizkiet. Orduan, adibidez, askotan aipatzen zuten, orain konfinamendua hasi den honetan, hasieran egin nuen, jendea ari da komuneko papera erosi eta erosi horrelako joera irrazional bat, nik horri deitu nion paperanoia. Horrelako zera kolektibo bat, ez da, histeria bat, hori da paperanoia. Gero, botako ditutenak segidan, ez da? Bai. Hirugarren postuan paperanoia, bigarrenean. Horrela hobeto. Laugarrenean, lau barka, lau dira. Orain brontzezko mina. Esaten zuten jendea ari dela konfinamenduan jan eta, bueno, edan, eta ari garela gizentzen aliegia, konfinamendua bukatutakoan arropetan kabitu ezinik dagoen horri, nola deitu eza, ni proposatzen nuen estularru. Wow! Gisa, hori ere. Estularru. Pentsatu behar dira batzuk. Falta zait igual feedback pixka bat zuena, baina zuek lasai, oso ondo. Gero, jende askok, horrela, puntu beliko batekin edo, planteatu du koronavirusaren krisi hau gerra modura, ez da? COVID-19aren kontra ari gara borrokan, eta bar. Eta eskatzen zidaten izendatzeko hau gerra bat bada, gerra hori. Ze izen du gerra honek, ez da? Eta ni proposatzen nuen
birusgarren mundu gerra. Oh! Mundiala da esan nahi dut, mundu mailakoa dela, eta hirugarrena izan dira. Hirugarrenaren hori da. Ona. Eta ia azkena, Venga, denak batera. Bai, Ez dauka redoblea. Vale, lasai. Ez que Antxon Telleria etxeko sukaldean balitz, berak ingo luke redoblea. Claro, faltatzait, tamorra faltatzait. Hor ere, patroien topiru bat egin bar dezu baten bat. Hor ere, bateria patroioien topiru bat egin bar dugu baten batean, Baita ere. Sukaldean Antxonek egiten ditu noiek, onak dira, onak. Jende askok aipatzen zuen txakurren jabe diren horiek duten pagotxa, ez da? Jode, txakurra daukazulako, ia kalera ateratzen zara, gehiago da, txakurraren aitzakian, paseoan dabil jendea, ez da? Hori ere nola izendatu hiritarroiek. Nik proposatzen nuen, aprobe txakurrak. All right. All right. Hortxe dauzkagu. Eta gero zure hitzokeiekin edo zure asmatutako hitzekin parre egiteko kontzeptua, zuk ere asmatutakoa, partxisa. Partxisa, bai, horixe. Gaztelaniazko meharse de risa. Hori da, meharse de risa bada, euskaraz izan da partxisa, bai. Hori da. Hori, oain jarri beharko genuke genituzke txalo batzuk edo relakazta. Zakaztu sampler bat. Ondo legoke. Atentzio, bai, ez da? Hortxe, herria zurekin, tio. Ane, zurekin goaz, zu txakur gorria taldearen izenean edo, histeria kolektiboa izeneko hiztegia osatu duzue, aurretik aterata zenuten liburuxka, naiz eta itxialdirako edizio berezia osatu duzuen, berria aretoaren bidez dinamizatu duzuen ekimenaren emaitza da, hau, ez? Hori da, bai, proposatu ziguten zerbait iteko, eta hori okurritu zitzaigunez, Antxoneko aipatu du histeria kolektibo hori, eta igual momentu ona izan zitekela, egoera berri eta izendatzeko gauza berri pila zauden hontan, pixkat horri heltzea, eta 70 bat pertsonak hartu dute parte, 3 urratsetan, lehenengon bakoitzak hitz bat asmatu genuen, bigarrenean arduratu ginen hitz horiek beste norbaiti bidaltzeaz, eta beraiek definitu egin zituzten, eta 3. batean guk ilustrazioa ere gehitu diogu, orduan beste pertsona batek jaso ditu bai hitza asmatua, bai definizioa. Eta orduan, holako liburuxka moduko bat aterako da, berrian zabalduko dana hemendik gutxira. Beraz, kasu honetan, lehen aipatzen genuena ez da kosetxa propia, baizik eta modu kolektiboan osatutako bai. Guk pixkat dinamizatzaile lanak edo inditugu, eta animatu dianen arten pixkat. Behaiek xaxiatzea edo izan da gure bete beharra. Bai. Eta zuk ziren arabera multzokatu dituzu? Iruditu zaitu oso zai aukeratzea hori beste norbaitek indakoak, eta aukeratu ditut bi esaneten bezala azkenen egoera berri hontan sortu dian izendatzeko beharra zekaten bi egoera, o bi pertsona, o bi gauza berri, eta gero beste bat aparte, ez daukan hainbesteko lotura bizi dugun aldi honekin, baina ere bai iruditu zai polita azkenen ez zait iruditzen hitz hauek edo balio duteni bakarrik gazteleraz edo beste hizkuntzetakoak ekartzeko, baizik eta ere igual izendatu gabe dauden errealitate berri batzuk izendatzeko. Lehenengo biak lotuta bizitzen nahi geanakin, eta bestea orokorrago. Laizzer bizi dezakegun, baina ulertuko ez du bestea. Ados? Lehenengo aukeratu dena da automomia, eta irakurringo izuet definizioa emandakoa. Aste batez baino gehiago orain, aste batez etxetik atera gabe, dutxatu gabe, begiztulo nabarmenekin, lo orduak aldatuta, infusio bero eta dilistagi arroz platerez elikatuz dabien, sortzaile edo talangile autonomoaren sindromea. Toma! Hori litzake, automomia. Wow! Bigarrena, hautatu dena, txaloputza da, eta abiatzen dedan, hemen daukat txuleta. Txaloputza litzake, bizilagunei oihuka edo epaitzen ibili, auskalo zenbateko privatizazio politikak defendatzen dituen partiduari bozka eman, baina inork baino altuago eta gogorrago txalo egiten duena iluntzero. Hori litzake, txaloputza. Gaina dotore daude,
sailkatuta hiztegi bat da. Hori da, bai. Erabiltzen astea falta. Hori da, bai. Eta top batean... Egoera hontatik kanpokoa, topatzen dudan hemen. Anabazi, da, atxerekin, anabazi. Eta hola definitu dute. Parrandetan eskuratutako objektu ez erabilgarrien bilduma sortzea. Eta adibidea, parrandan nagoenean txapel eta betaurreko koloretsuak ikusiz gero ezin dut ekidin anabaztea. Wow! Etxarrik erakutsi du hori nik uste dela anabazearen, nola da, anabazea? Anabaztearen lehen pausoa. Anabasa eta hazi, esango nukenik. Baliteke. Hori da, etxarrik erakusten zigun eralontzi bat, txosnero horietakoa, baino potoloak diren horietakoak, ez? Piskat plastiko asko sortzeko berrerabilgarriak diren horietakoak, eta nork ez dauzka horrelako laupabos beretxeko kristalezko katilloen artean. Bai. Ustez, plastikoa aurrezteko. Ustez. Horretzeko dugu, bai. Bueno, hori, esan duzu berrian argitaratuko dela histeria kolektibo berri hau. Bai, hori da. Arratek izkoko egin du, Irakurri alizateko eta erabili alizateko sortu dian hitzak azkenen hori 70 bat hitz berri sortu dira, eta ikusteko ere, bai ilustrazioak, bai definizioak, bai. Oso ondo, txakurgorriak bildu dituenak, Antxon joan egin zaigu, bereak eta gainontzeko hitzokei guztiak Twitterren topatuko dituzue, traola hori erabilita, eta kontzeptu gisa ere erabiltzen da noizbenka. Beraz, Ane Labaka eta Antxon ez dakit nonbait baldin bazaude, mila esker, eta segi, sortzen, eta atera noizbenka lehiora, bazuen hor ideia horiek freskatzera, behar ditugu eta. Hori da, zueke ondo segi. Pesarka bat, gero arte. Mila esker, agur, zekasko. Kokoskak nikoren, desertxor pintxatu zuen egun hartan, Garrelen filmografia osoa, buruz aipatu zenidan, zure herriko zineklubean, nahi inguruak idatzen zenituela, Nubelbak eta zinema japoniarrean aditua, Fritz Lam, Trufotati Duraz, Barda, Visconti, Houston, Kaurismak ikiarostan ikusturik, akaua sekuro xauak inkidu onkarguai, Jarmus Buñuel, Valdelomar Rosales, Iriarte La Cuesta eta Jordaren mirezlean, zu euskal intelektuala, Homo sapiens kontzeptuala, ahoa erekietan berehala, konturatu ginen eusno bat zinela, musikazale amorratua, soziologian doktoratua, makrobiotikan aditua, artista frustratua, liburu jale, asezina, saiakera filosofikoen irakurle fina, zutabe gile, geldi ezina, logosferako gatzeta pipermina, berria argiarrok de luz eta ruta 66-en arpideduna, carne cruda, el séptimo vicio, Lizardiren baratzaren entzulea, Zabaleta Okari Rozas, Rodríguez Aiz Pajeletonen zale xuxua, Alpar Soreskota dozizek dolez lakanen jarraitzaile petoa, zu euskal intelektuala, homo sapiens kontzeptuala, ahoa erekieta berehala, konturatu ginen eusno bat zinela, Usopop, Primavera Sound, Shiru, Lemon Day, Bebarroko Jardunek, Sonar, Ertz Festivalera tapoirik gabe joaten zarenetakoa, Angel Erroren Twitter, retuiteatzen
gehien dituztenetakoa. Bera bezala, taktel txandala, korbatarekin kombinatzen duzu. Atopato Londro. Lofo 74, separata. Lapiko kritikoa, egunero begiratzen dituzu. Berlin eta New Yorkera bidaiak. Ajo blanco zaharrak irakurri. Egun, Job Down eta Diagonala. Zu.